Gerra Ipaz irakurri esan nuen, bueno, zein da gure Gerra Ipaz, eta Otto Petxe hartu nuen, eta batzen naiz, zati batzuk Zuriola kondartzan irakurri nituela. Orain pentsatuta, ez iruditzen leku egokiena segurazki Otto Petxe irakurtzeko, iztegirik gabe, ez dago norba mobilik, begiratzeko, iztegirik gabe. Eta zer ulertu duten nuen, nik uste ez nuela gehiagi ulertu, baina, nuen, nolabait nire buruari jarri nion, egin behar bat, eta zen irakurri behar nuela eta enpeinatu nintzen horretan, ez? Eta hori ustez, askotan galdu egiten dugula literaturarekiko, askotan gozamena eta azpimarratzen dugu literaturarekin, baina literaturak beste gauza asko balio dezak. Eta ni gehiagi ez nuen goratzen, hori berri irakurri arte, goratzen nuen gauzetako bakarretako bat zen, irakurritzen nuela errege, maiuskulaz eta agabe, eta esaten nuen baina nola da, hau zer da, ez? Eta horrela beste gauza askorekin, ez? Baina harridura horretatik, horrela egin nuen eta bukatu arte. Bueno, egilea ez dakizen bateraino dan irakurle, galdera hori nukan, handuk irakurrita ote daukan, Otto Petxe, baina gaur irrati zentzun diat baietz. Zer nolako oina irakurri behar izan du, ez? Bai, Inaxio Mujikak egin duen lana, eguneratze lana, Euskaltzaindiaren arauen araberako lan hori, eta gero errepasorako. Eta egia esan da, irakurri behar izan dut, zerak oso saltaka, eta ez egoerarik onenean bertan zentratzeko, baina irakurri dudanean askotan pentsatu dut, harrituta geratu naiz, edo nolabait arrotz sentitzen nintzen ni horrekin. Baina bestalde gogoratzen nintzen, pasarte batzutan parra egin dut, beste batzutan Malkoren bat begitara iritsi zait, Gerra Zibelen historiaekin edo ezarekin, beste historia batzuekin eta bar. Baina gogoan dudana da, batez ere, inoiz ez bezala, nire lanean, inoiz ez bezala, sentitu nuen plazerra idazteakoan. Zu plazerra, aitatu duzu leheno. Eta zuk irakurle gisa plazerra sentitu baldin bazen nuen, nik idazle gisa sentitu nuen plazerra, eta alegin dugunez esplikatzen plazerraren alde bikoitza. Alde batetik, zaila egiten zitzaidan momentu batean idatzita neukan arrerakin bat erroldanena, besterik gabe, eta ez nion puntxik ikusten nion falta zuela zerbait, kontraste bat, zuela gatazkaren bat, eta bar, eta tartean sartu zitzaidan Kapitan Frakasakin sartu nintzen, eta gero egin nuen hainbat denborarekin, baina ez nuen galtzen bestearen aria. Eta momentu jakin batean, etorri zitzaidan, hori, ideia, Kapitan Frakasan dagoen ideia bat. Zuk ezagutzen duzu Kapitan Frakasa, ondo, eta hasierako nolabait konflikto berbera dago Otto Petxen ere. Eta da, norbait agertzen zaizu, eta batean pasaporte baten baten dizute, eta orduan ez dakizu pasaportea ekarri dizun emakume ez ezagun hori norden, eta bere atzean, batez ere, bere atzean zeintzu dauden. Edo laguna diren, edo etxaiak diren. Eta laguna baldin badire, lagun izandakoa diren, azarretu direnak edo zer. Eta orduan beti susmo horrekin dabilez. Eta hemen berriz, arroz bat etortzen zaio, Otto Petxeri, Otto Petxe sekulakoak eta bi egina da, bere sasoio berenean, eta gero, lasai hiltzeko zorian dago, patxada batean, nahi luke, arazorik gabe, mundualdia bukatu. Eta etortzen zaio arrotza, eta arrotza daki guztia berataz, eta beak ez daki ezortxore arrotzaz nor bidalia den zer. Eta orduan nolabait mekanismoa bera da. Mekanismo hori badago, eta gero sortzen zait hori trantze hori nor bizi du, nolabait esango benuke, historiako putakumeenak. Kontzientzia lasaitu nahian dabil, eta datorkio arrotza kontzientzia hori astintzera. Eta nik uste dut hor badagoela momentu bat, oraindik ere idazten hasi baino lehenago momentu bat, niretza bat esango nuke gloriosoa dena, niretzak partikularkita da,
otxo hitza autoridades hiztegian ikusten dudanean, eta konturatzen ezenean, ikusten dudanean, behintzat bi esan nahi badituela. Osaba eta otsoa. Eta akordatzen naiz, Amaran ibiltzen zen, atzata ibiltzen zen, guarda zibil batekin, nik ez nuen ezagutu, baina kontatua didate, torturatzaile fama zuena, Intxaurrondon, eta gero, goizetan, neskako eskor bat eramaten zuena, eskolara, eta atzea eta aurrea. Eta orduan, ternura guztiarekin, neskako eskogarekin, eta bitartean igual agatzaldean beste zeregin batzuetan zebilen. Eta kontraesan horiek, kontraesan persona horiek, nola norbaiten baitan biltzen diren. Eta otxo bete ikusten dudanean, otxo izen hori ikusten dudanean, otxoa eta ikusten dudanean, osaba esaten dut, hemen zokat giltza. Nola baite zerak. Eta otxo bakarrikan edion deitu nahi, nolari, eta orduan otxo te guztiaren historiarekin eta beste izen bat eta lotura egiten da petxe. Eta hor dago, nolabait zugaitatu duzun, asunto bat edo sekretua, hizkerarena. Hizkera bat sortu behar nuen nolabait. Sinesgarria egingo zona, historiak bezala, berden hizkera ere, sinesgarria izan zedila, nolabait irakurleak, hori, posible da. Bai, posible da, nolabait eraiki egin duzulako hori, eta lortzen baldin baizu behintzat, erakarmen hori irakurlearekin. Eta orduan, hor badago klabe bat, gero historia kontatzeko garaian, zenbat eta zenbat konparazio, hori jardu naiz horrelako gauza dauden, nolabait, harakatzen nik, erdi aroaz ez nuen baterik ikerketarik egin. Bilatzen editzen erdi aroaz ezak bilatzen jardun. Gauza pare bat edo detaile batzuk ez baldin bazera, baina hizkeraren aldetik bai. Eta autoridades hiztegia orduan apenas zeuden, hiru edo lau tomo orotarikoarenak, autoridades hiztegia goitik. Iñazio Mujikak dionez, idazten ari zela orotarikoa etzeon iritsia letrara. Bai, hori da. Eta orduan, ezak nik itxean daukadan autoridades hiztegia dago, irakurtzen ditudan literatur liburu ederrena baino azpimarratu dagoa. Eta baliatu nun baita ere, gero Mokoroaren liburua. Balio izan zidana, batez ere testu klasikoetan, hainbat eta hainbat elementu tristura baldin bada, edo zakarkeria baldin bada, edo gorrota baldin bada, edo gorrotoan nola adierazten zuten, baten da nola kontestualizatuta dagoen, Mokoroaren enean, zetorkidan oso ondo horretarako eta nik hemen adierazi nahi dudan zera hontan, bilatu behar dira zerbait testu klasikoetan indarra izango duena, bizia izango duena, eta hori eta. Orduan nire ikerketa gehiago izan zen, alde hortatik bestetik baino. Eta nik uste dut, nolabait lan horri justizia pixkat egiten diola tituluak izenburuak berak, ez jolasarena. Bueno, izan txanda laburra. Nik uste dut alare, ez da besterik esaten ez badukandu, bigarren blokean ja, testu inguru ezaztekeanen, ire galdera zen idazketa prozesua. Ez dakit gehiago erantzi nahi duan, hortan gehatu guinak eta behar bada, bainati, nik txandak emango ditut, gutxi asko adostu ditugun bezala, baina zuek sartu lasai beste zerbait. Idazketa prozesuarena hintzat utziko duke. Eta bainat, euskal literaturan otxo petxek, hori baino leheno esan beharko dut, suerte izan nualaik, gutako beste inork etzuelako otxoren giltza hori topatu, bestela beste edozeinek idatziko zidan otxo petxe. Otxo petxek euskal literaturan, parentesi artean, izan duen eta duen eraginaz pixka bat labur zuen burua zigortuz pixkat. Eraginaz, baino lehenko behiratu duan gozetako bat izan da, arrera, bere garaiko arrera, ez da erresa hori neurtzea, baina bai ibili naiz, kritikeren bibliotekan eta iritziak eta irakurtzen, eta hor alde batetik, nik uste hor berala ikusten dela hasieratik
uste dut argitaletxean hasieratik komentatu zela, ez, klasiko baten sentsazioa, ez? Klasiko bat zela jaio berritan, nolabait. Eta egia esan kritiketan eta hori ere sumatzen da, ez? Nolabait denek azpimarratzen dute, mugarri bat dela, bai Angel Otxundiren bibliografia, baina bai oroar euskal literaturan bertan, ez? Hori alde batetik, eta gero bai komentatzen dela hizkuntzarena, nik uste guztietan, komentatzen da hizkuntzaren lanketaren aipatu zuen hori, eta gero beste kontua, gero uste eta aurreago ere agian komentatuko duguna, eta da, kurioski, nahiz eta erdia aroan kokatu dagoen historia izan, denek egiten dutela denek edo askok, alako irakurketa bat gai hortara, 80. hamarkadara, ez? Eta denek alako islada moduko bat ikusten dute, garai horretako gatazka, euskal gizartea, eta nolabait, iraganari buruz ari dela, baina neurri batean ere orainaz, edo gai horretako, dola 25 urteko gizarteaz ere ari ote den, ez? Denek iradokitzen dute. Hori alde batetik, eta ero bestetik, beste gauzate, uste interesgarria behiratu nuen izan zen Torrealdairen euskal kultura gaur, uste sekulako lana dela konturatzeko garai horretan euskal literaturaren argazki soziologikoa zein zen, eta, bueno, ezagutuko zuen liburua, oso luzea da, baina liburuetako zati batean azaltzen da, nolabait, idazlei egindako inkesta baten emaitza, ez? Inkesta horretan galdetzen zitzaien garai horretako idazlei, ea aurreko 25 urte uste zela, aurreko 25 urteetan zeintzuk izan ziren liburu behiaintzat importanteenak edo, ez? Eta alako zerrenda bat edo azaltzen zen, ez? Eta lehenengoa zerrendan, oakoak zen eta bigarrena Kleopatra. Eta alde handia hirugarrena ditu, ez? Eta hori 97an, hau da, 94an publikatzen da, eta 3 urte ondoren euskal idazleek konsideratzen dute, oakoak ondoren liburu. Zerrenden kontu bakigu dena hau literatu dela, eta baina, uste esan duratxua dela ikusteko zelako inpaktu izan zuen bere garaian liburuak, ez? Eta gero komentatuko dugu, baina urteen joanaraekin neurtzea zer egin izan duen, ez dakit, nire zaila egiten zait. Alde batetik, uste oso liburu bakana delako, hizkuntza aldetik, planteamendu aldetik, eta daude liburu batzuk oso garrantzitsuak izan arren, eraginean neurtzea zaila dela, ez? Hain dira bakanak, ez? Zaila dela gerora eraginean neurtzea. Hori alde batetik, eta bestetik ere, ostetaria juntzei da gaben, baina, bueno, nahi zure jarraitu, baina, bueno... Ez da gitze... Zailaren izan duen, bueno, gero, baita ere honekin zerikusia du, denbora emango dugu, baina honek lotura du baita irakurlearekin, ez? Hau da, gaur egungo irakurleak, batez ere adin bateko irakurleak, liburu honek ze zailtasun ekar ditzakeen, tradizio literarioa minimoki ezagutzen ez duen batentzat, eta hori, impresioa nuela nola bai, berriatzen erakoan liburua, aztu xamar edo ezote zegoen neurri batean otxopetxe, ez? Gaurun, zentzuetan berri argitaratzea interesgarri izan daiteke, ez? Osa, abidean sentsazioa da, baina... Hori hurrengo galdera hortaz zerbait esan nahi ez badezu izango litzateke, bigarren argitalpen honek, 25 urteren buruan, zuen ustez zer ekarriko lukeen. Nik hor, ez daukago astirik, gai politia izango litzateke, irakurlea arazo ote dan euskal literaturan ere. Alegia, Pello Salaburuk esaten zuen, bere liburu Euskararen etxean, uste dut, Saizar Bitoriak, Zarreunendiak saldu zituela Durangoko 4 egunetan 6.000 ale lagun izoztuarenak. Eta bera jakin nahi lukela, erosle horietatik zenbat irakurle izan diren. Eta esaten du, erdira ekarrita, erdi horren erdiaren erdia balira, alegia, 700. Nik uste dut euskal literaturak arazo bat badaukala oinarri faltarena, zena, baina, ez dakit astirik izango dugun orduan. Bigarren argitalpen honetan, zer ikusten duzu zerbait ekarri, iruditzen mazaizu zerbait esateko daola, edo zeinentzako ote dan
Izango da, garai hartan irakurri zituenak berriz irakurriko dute, nik niri unibertsitateko ikasletan badakit, uste dut, denera dozen ardi bat direla, 20 urtean zehar Otxopetxe irakurritako zerak, ez? Bai, zerbait ekar lezake? Ez dakit. Uste dut zerbait ekar lezake. Nik galderak emaritut. Bai. Uste nuen nire aldia zera galderak egitea. Uste dut, bigar gintarpenak zerbait ekar lezakela. Batetik hori, Euskara ikasi nahi duenak, zenta liburu Otxopetxe klasikoa da, klasikoa bilakatu da, edo klasikoa bilakatu dela sinetsi nahi ginuke, baina ere klasikotasunaren bidekurutzetik sortua da. Badu holako hastapenetik baginakien klasiko bilakatuko zela, zenta intemporala da, ere denbora berean. Zenta erdiaro amestu edo irudikatu hortan kokatzen da, beraz. Eta ikandu, kontzientzia dukan klasiko bat idazten egiten da. Garaikoa. Bai, ez du, bai. Bai, bueno, zeraken, han jarri zutenean, zeraken, zerrendatxo hartan, edo zerrendatxo gorri hortan jarri zutenen klasikoarena, zeraken, nik, aitortu behar diat, lotxa ematen ziala, sekulako lotxa ematen ziala, baina ideia genial hura, bere ustez, izan zuena, nola hainbeste lagundu zidan liburu honekin, Juan García kulpablia, eta orduan ezin kontra egin Juani zailo kontra egitea eta holaxe joan zan ez da. Nik konstientzia nola izango neba, nik konstientzia horrena ez pixkat illa txantxa bat bezala hartzen nuen, zera hori. Eta klasikoa izatearena gehiago hartzen nuen nik izkeraren aldetik, hori egindagez eguelako lan guzti hori eta horregatik eta orduan. Ez nuen, ez nion alako zareik garrantzirik ematen, ez, eta bueno, gero... Eta nik uste, justuki, 25 urten buruan berriz irakurle berriak behar balin baditu gauzitu, klasiko hitz hori behar zela kendu. Behar dela irakurketa agarberritu bat proposatu irakurlegoari. Eta ekarriko duena da, hizkuntzaren inguruan, nik beti hori dut, niretzat, Otxopetxe jolas bat da. Jostaketa bat hizkuntzarekin, garaiarekin, erdiaroko eta denbora haietako ezaugarri historikoekin, horako jolas bat, berandoago egin, ez dut, konparaketak egin hemen, Game of Thrones eta horako seriak bezala jolasten dira garai baten ezaugarriekin, hizkuntzekin, eta Otxopetxe hori da. Eta uste dut, presentatzen bada, orkesten bada, alde hortarik, izan ditu fans kultuak, duela 25 urte, orain izaiten alditu fans inkultuak, ni bezala inkultuak, hartuko dutenak, joko bat bezala, gertakariak aztertuko dituztenak, eta bilatuko dituztenak gauza kriptikoak, ez bakarrik metaforikoak edo alegoriazkoak eta gaurko egoerari buruz, baina tekstuan bertan horako joko bat egiten dut. Eta alde hortaik zerbait ekar lezake. Labur, Labur. Horrekin. Miren, zoze, ontaz? Nik uste klasiko hitza jarri edo kendu, niri gustatuko litzaidake irakurleari zintzo planteatzea. Joserrak esan duenean euskal irakurleen kontua eta euskal ikasleek zenbat irakurri duten edo ez duten, ikasle izan edo ez izan nik uste dut badirela liburuak, eta Otxopetxe niretako horrelako bada dudarik gabe, benetan literaturaz gozatzen baldin baduzu irakur dezakezuna. Ez gauza errez bat, historia simple bat, orain hain modan dauden polizia, erdi, intrigardi, horrelako bat nahi baldin baduzu eta komplikaziorik ez daukan hizkuntza, ez zaite horretan sartu. Orduan uste dut, irakurleentzat oso exigentea dela. Eta ez hori bakarrik, askoz hobeto gozatzen da eta badakit oraindik beste komplikazio handiago bat aipatzera noala, gure literatura tradizioa pixka bat ezagutzen baduzu.
edo behar bada neuna oziaro pitzatuta, baina irakurtzen ari nintzala, Etxepare, Zarramenat, edo Axular Bera, edo Etxeberri Ziburukoa, edo horrelakoak etortzen zitzaizkidan iparraldeko literatura tradizioaren oienak. Haiande oienak, bete-betean, bere atzutitz guziak hor dira. Hori, klabe horiek espaldi badozkatzu edo horren ez dakit berririk edo horretaz gozatzeko aukerarik izan espalduzu, irakurle berriak beharko lituzke, baina uste dut oso klasista dela eta ulertu zer esan nahi dudan. Ez da irakurketa errez bat, eta apuntatuta neukat begiraitu naizelako, pixka bat zer idatzi dan, eta Xabier Mendiguren gazteak idazten zuen, atean geldibitez bere onerako historio errazen zaleak eta euskara samurraren maitaleak. Irakasleek ezpezatearren ikaslerik derrigortu liburu hau irakurri eta laburtzera. Euskal literatura osotik usatuko dituzteta. Zuek ordea literatura maiuskulaz deitu oiden bitxikeria urri horren biziotsu zaretenok, bazkaleku oparo eta galanta topatuko duzu, eta nik bete-betean sinatuko nuke, neure egiten dut hau. Hemen liburuak, edizio berriak, bi atariko moduko, bi testu oso jakingarriak, politiak dakartza, bata Inazio Mujikarena eta bera Beñatena, eta hemen galdera tokatzen zen oain, Inazio berak hor esaten du, Angelek sekulako meritoa daukala 8 pete idaztea, bai giroz, bai izkeraz, inolako referentziarik eta tradiziorik gabe. Eta nola testu hortan dauden, pixka bat, kanpoko literaturatan eta behar bada eredu edo, bentsat, zehoze referentzia izan zituenak, gero deskuido santo baten, hastia balima daukagu helduko diogu, baina igual, bigarren blokera pasatzea hobe dugu. Bestela hortan liatuko gara. Eta, bigarrena mamiari buruz zehoze esatea edo generoaz, eta bar, orduan hemen lehendabiziko hitza Beñat eta Angelekin, lehenengoa da novela historikoaren labelen barruan kabitzen da liburua, erdi aroa da, atemporala da, asko hitz egin da hortaz, pixka bat, gogoratu geure buruakin zikoitz izan behar degula denborakin. Hori berri irakurrein, gutxi irakurri nuenean berriro, hori izan zen niretzako interesgarria kasua, ez? Hau da, itxura edo badaukadako jantzi moduko bat ematen duena erdi aroko novela historikoa dela, baina benetan iruditzen zen agirikoa dela beste zerbait dela, ez? Normalan, novela historikoetan eta lan handiak hartzen dituzte idazleek, dokumentazio lanean, garai horretako xehetasun historikoak ikertzen, horiek modu sinesgarrian aurkezten, sinesgarritasun oso importantea da, eta ez alferrik novela historiko izaten, novela realistaren gurasoa, ez? Orduan, baina hemen hau irakurtzen nahi nintzela, berela konturatzen da irakurlea oso xehetasun gutxi daudela, bai garaiko xehetasun historikoez, bai gauzez eta bar, ez? Baina hala ere, berehala sartzen zaitu giro horretan edo mundu horretan, ez? Eta uste dut, okerrez banaiz, testuan bertan erdi aro ez dela aipatu ere egiten. Uste dut, paratestuan hor egal batean liburuan azaltzen dela, baina uste dut, testuan bertan ezagite aipatzen dut. Eta orduan, lehen Angelek esan duen bezala, azkenen hizkuntza da nolabait sinesgarri egiten duena, hizkuntzan oinarritzen da, hizkuntzaren lilua horretan oinarritzen da eta sartzen da irakurlea gai horretako giro horretan, ez? Nahiz eta badakigun era berean erdi aroko euskara ez dela hori izango. Baina, azkenean, hori egiantzekotasunaren garantzia, ez da benetan nola zen euskara erdi aroan, baizik eta idazlea gai dela, hizkuntza bat sortzeko eta irakurleari sinestazteko erdi aroko historia batean zaudela, ez? Eta netzat hori da meditu izugarria liburu honek duena. Nik ez nuke esango inundikan ere erdi aroko novela badanik. Inundikan ere. Nik hartzen baldin badet Coetzeren gaztelaniazko berzio ezagutzen dut Esperando a los Bárbaros.
O hartzen baldin badet, Esperando a los tartaros dinu bultzatirena. Edo hartzen baldin badet, beste referentzi bat oso desberdina emateko zerarena Kafkaren Gaztelua. Zuk Kafkaren Gaztelua behar bada giroak eramaten zaitu 19. mendera, o 19. mendearen hasierara, o 20. mendearen hasierara Kafkaren garaira, baina da erabat garai indefinitu bat. Eta nik uste dut, Otxapetxen propio sartu nuen, baka-bakarrikan elementu bat, justu erdiarokoa dena. Erdiaroaren bukaerakoa eta errenazimenduarekin zerak, eta gora bera piktoriko bat. Muraletan dauden pintura haietan, eta marreko haiei buruz esaten duenean nola egiten ari den, da zerbait egiten ari dela, eta hori, erabiltzen ari den material hori, da orduan asmatzen dan bat. Gero etorri zidan pintore bat esanaz ergatutan negoela. Naiz eta gero esan zidan begiratzea juntzala eta bai etzarrazen nuela. Hori zan dokumentatu nintzen bako eta sekulako amorrazia eman zidan, esan zidanean, justu behin gauza bat esatuko eta gura behar gaizki egin. Janariaren aipamena, nahiz eta xehetasun gutxi egia da, baina janaren aipamena nahiko sarria, hori dokumentautua da, edo da pixkadatula? Hori erabat hor dauden errezeta batzuk zerak eman da zaudek, benetako abaldira bezala, nik asmatu ditu. Bueno, hori. Zan probatu ez probatzeko etxean. Neko asmatu dituk, horrelako gauzak. Bai, ez gainera gustatzen zaidak horrelako programak egitea. Baina gauza horiek eta krisiluak eta horiek bai ematen diotela. Osea, ukatzen dutena da, ez dinda izan 19. mendetik makoa, hori bai. Baina, nik irakurle bati eskatuko nioke pazientzia balu hortarako, edo, imaginatzea zaldiz dijoaztenean, personai batzuk edo zerak, adibidez demagun, Otxopetxek Gazibel bidaltzen duenean, ezerara... Berizibaren etxera. Fiametara bidaltzen duenean eta bar, bidali beharrean zaldiz, egiten den bezala, bidaltzen duela kalesa batean. Eta gero beste estena batean sartzen balde maitut 19. mendeko, halako elementu batzuk eta. Eta nobelari etzaio zertxorok etotzen. Ez errez. Eta orduan erdiarokoa da. Ez da hori bezurritea, errege, gorte txiki bat, abaiakue... Baina defoek liburuntarako, asko balio izan zidana izurritea, zehatzeko dokumentatzeko, orain akordatzen naiz. Hori baietz, defoe dago, el año de diario del año de la peste. Hor, dokumentu, baina hori, 1750. Uste dela izurritea Londresen. Eta izurriteak ezaugarri epidemiologiko berdin-berdina ditu orduan eta erdiaroan eta evangeliotako garaian. Eta Camusen la peste, berdin, klaro. Bai, dena dela, hor barruan, garbi da ona da, gatazka sozial badagola, gero horrek ematen du alegorikoki interpretatzeko bidea ere, baina itxarozuk esaten zendun pixkat arreta eman dizula, hor marrazten dan edo eraikitzen dan giro sozial horrek. Agertzen den egitura sozialak, piramidala den, errenazimentuan, eta orain ere berdina da, piramidala da, bada errege bat, bada armada bat, bada eliza, abuiakue, eta badira ere monastegiak elizatik bazter, katedraletik bazter, eta gero badira matxinoak, horre betiko gatazka, boteretsuak gehiengoaren kontra, eta bada buhameak badira, eta hori biziki interesgarria da, eta estolda azpian bada ere beste populu bat, pixka bat agotak bezala, seinalatuak direnak, hile horiak eta hilarik gabe eta beraz bada hor sozietate hierarkidatu bat, ez dena baitez bada, erraiten minuen, erdiarokoa ere.
Dialogan, nola egan, klase sozial gutxiago ziren. Eta errenezimentu bukaerakoa, litake sozietate hori. Eta ene biziki gustatu zen, nola otxopetxeren lekua, dispositibo hortan, borreroaren lekua. Borreroa da erregearen eta behereko populuen arteko alako giltza bat bezala eta violentzia erabiltzen du denen kontra. Boteretsuekin erabiltzen du, badu alako violentzia bat horien aurka, eta ere faltsukeria, gazteloaz jabetzeko eta alako, eta beherekoekin tortura erabiltzen du, eta tortura justoki inkisiziotik eta hartzen dira, errotaren eskartelatze hori eta gauza berri bat bezala ekartzen du otxopetxek hori, eta biziki interesgarria da. Eta gero, beste gauza bat ere, behereko mailako buhameen eta matxinoen eta estoldapeko populu horren arteko elkartasuna ere bada. Ere iduriko hori betidanik izan den gauza bada, nahiz eta boteretsuek eta tortura eta violentzia erabili jende horrein kontra, eta asko ordaintzen dute. Eta Mikelat, eierako, errotako sarraski hori eta badira esena ikusgarriak alde hortarik novela hortan. Egan nahi dut, hala ere, hor direla eta elgar laguntzen eta badute alako umore bat boteretsuek ez dutena. Iparraldeko ironia hori, galtzaileen ironia, hizkuntzak ekartzen duena eta jostatzen dira eta manipulatuak dira. Buhameak aldi berean berri emaile dira, baina ere erregeak eta abu jakoek eta otxopetek berak erabiltzen ditu zurumuruak eta errazteko eta beraz nik alde hortaik dispositibo sozial hori biziki interesgarria atzeman dut. Eta egia da, ez dut pentsatu bereziki erdiarokoa zela. Da, garai atemporal bat bezala. Izan daiteke erdiaroa, baina gehiago diteke errenezimentua hor izan ziren krisak. Eta hor ziren egia izuritea eta inkisizioak eta ere botereak denbora haietan sekatzen zuten nun nola koka eta zer irabaz. Hori biziki ongi agertzen dela novela hortan. Nik uste dut hori normala dela, berriro ez dakit, hemen gehienak gogoratuko zatela, 94a Euskal Herrian konfrontazio giro latzeko urteak ziela, eta hau irakurritza, holako giro sozial bat irakurrita, nahi oso zaila egiten zait estrapolazioa ez egitea. Bide batez ari ote zaigun handu gu bizi dugun errealitatea. Hor batez ere, bero bide batez esan da, elkarrizketan eta kontakizunean lerratuta edo kamuflatuta dauden sententziakin eta saiakera liburu bat osalik, pazientzia aukizkeo, baina, ez bensan nahi dut adibidez, Errondal berak eta bere neska nola dauden momentu baten bietatik aldein beharra. Hori 94an ez transpolatzea zaila egiten zait. Eta, nik ez dakit, hortaz zerbait alegorikoki irakurtzeak ilusioa inguliake, nahiago testualki hitzez-hitzekoan geratu, beste hor nola ikusten duzu? Ez, zerak nik horretzen hau, elkarrekin zail bat egin genian, egunkarian, Xabier Lete, Jose Agustin Arrietak, Ramon Cesar Vitoriak eta nik astero bat bakoitzak txandatuz. Eta behin Jose Agustin Arrietak egiten zian bere artikuluan, zerak Ando Lertxundi otxopeten gutaz ari da. Eta, zeilegi zaio irakurlari ala pentsatzea, eta segura asko otxopete ari da gutaz hizketan. Ni ari naiz hori dana bizitzen ari geran garaian. Eta nolabait, estrapolazio hori egitea, oso zu armazten ari zeran horretan alegorikoa baldin bada edo zera baldin bada, baina botere konfrontazio bat kontatzen ari baldin banaiz, noski botere konfrontazioa hurbilena daukadana baita ere, azalduko da aldez edo moldez. Han,
Ez gera, mundutik kanpo bizi geran personak. Eta orduan, alderdiotatik, liburutik egin litezke nahi aina estrapolazio sentido hortan, baina nik ez daukat, nire kontzientzian beste liburutan bai, baina nire liburu hori idazten ari naizenean, hori daukadan buruan, hori daukat bihotzean, dudarik ez dago. Baina liburuaren asmoan ez daukat eta liburu idazteko garaian ez. Gero egun bat edo beste bat, ez dakit zer gertatu dela eta horrek gero interbenituko zuela eta eragingo zidala, esaldi bat idazteko garaian eta bat, dudarik ez dut egiten. Eta ala behar du gainera. Ez da ez dudala dudarik egiten, bezak eta ala behar du gainera, bestela estraterrestre bat nintzateke. Egia esan, aitortu behar dut, igual, inusentibili nintzala, baina nik ez orduan eta ez orain berriz itzuli naizenean, ez diot, orduan gozatu nun eta orain hizkuntzarekin gozatzen zen. Ez dit eman atzean dagoen irakurketa edo bigarren ez da egizer baterako. Beste hainbat liburutan edo zeukek ere iratzen duzu beste hainbatetan, alegoria hundigirik aurkitu beharrik ere zegoen oso besteakoa zelako, baina oraingoan nintzat, eta egia da, Jonan eta Errondal ikusten dituzunean, batzuen da besteen alde askatu nahian, ez da egizer, baina ekidistantzia famosoa. Entzun da, ni neurean nago. Gero beste da batzuk, adibidez, gezurra nola bermatzen dan eta obedientziak nola eusten dion gezurrari eta txibatoen asuntoa eta hori denak, ez da egin, batzuk gehiago eramaten dute nazismora Euskal Herriko horta, baina badago pekatu txiki bat nik nahi nukena ik esplikatzea. Adibidez, oantxe hizkuntzakin hasiko gara eta hizkuntzan Mirenek egin du lan egileena, esplikatuko du ze ikusten dio, baina izenen aukeran ere, sekulako lan jostaria dago, ez? Maminun eta musde eta bar, eta musde maminun agate eta bar, a ber, hik nahi ez badek alegorikoki izatea, musdetako bat, musde Arnaldo dek. Osea, matxinotako bat Arnaldo. Beste izenik baina, bai, oso ondo eginak galdera, baina orduan, mus de Arnaldo, nere buruan, Arnaldo, etzeon. Ondoren eginda ezagun Arnaldo, hori bintzat ezin zaitu zeratu. Baina bigarren edizioan jarri beharko da, asmatu zaila. Bueno. Nik kontu bat nahiko nuke azpimarratu, lehengoarekin lotuz ere bai, generoa dela eta... Nik ere izenekin gero. Novela historikoak eta beti izaten dute alako mintzat tradizionalak edo, alako kutsu romantiko, idealista bat, ez? Eta uste irakurriet gai horretan aipatzen zenuela baita Jon Etxaide eta Jona Joan eta nolabait han egin nahi, han ikusten Joanak Joanen eta ikusten zenizkion arazoak batzen ditula errepikatu nahi nolabait oio petxen, ez? Eta nik uste justu hemen hori ikusten dela bai, ez dagoela ez idealismorik, ez dago ez romantizismorik, nik esan nuke giroa dela askoz ere, existenzialagoa puntu batzuetan iaia, ez? Batuaren inguruko hausnarketa horietan, edo, makurkeria, boterea, ez dago personai heroikorik, eta alde horretatik ere kontrastea egiten du novela historiko tradizionalarekin, eta segurazki hortik ere badator lotura 80garren hamarkadako giro sozial itogarri horrekin, ez? Eta igual nik horre ikusten dio daian antzekotasuna. Baina, uste argitapen berriak ere erakutsi dezakela, irakurle berriek segurazki beste irakurketa bat ez dutela horrelakoriko. Zorionez giroa ez da holako lehen bezain gordin, bentsat, ez da. Horren bestez, azkeneko blokera pasatuko da, hizkuntzaren blokera. Angel Lertxundiri eman zitzaion 2016 ospakizunetan Donostian karta zuria. Eta orduan demagun ehun urte eta horri dala eta argitaratu den liburuan Arkaizkanok dio edapen urriko hizkuntza batean nekerik handiena ez dela hitz esaktoa edo aurkitzea, baizik hizkuntzaren giharrak
egiaz bereganatu ez dituen lurralde eta giroak fikzioan birsortu beharra. Eta dio euskal idazleak, eta katalanak, eta daudela kondenatuta edo fikzio bikoitza sortzera. Existitzen ez den erregistro edo giro linguistiko bat existitzen dela irudikatzearen fikzioa, lehenik, eta gero simulakro hori fikzioan funtzionalaztea. Alde hortatik, lehen esan dugun bezala, hemen, Otxopeterenean, egileak berak aitortu du, arreta handia jarri ziola idazketari eta hizkuntza asuntuari, eta alde hortatik, Mirenek kontatuko dugu berak lehen aurreratu digun hortan zer ikusten dion berezirik edo ze aldaketa somatzen dizkion Otxopeteren idazkenari. Nik daukaten impresio bat hori izan duen Jose Rarion eta hitz egiten hasi ginean orduko oroitzapena eta urte desente egin beharko nukeatzera Otxopete irakurri nuenean izan zen Karra Kapitain Frakasa Otxopete eta Kapitain Frakasan hasi nintzen daia zerbait sumatzen ordura arte ikusten ez nuena eta gero hemen ja bete-betean loratu zena nolabait esateko. Banuen gogoa Kapitain Frakasara bueltatu eta konparazioak egiteko edo begiratzeko ez naiz iritsi, hurrengo batera izan beharko du. Nola nahi ere hizkuntzaren kontu honetan... Zain gehatzen ez. Okerrena da, kontu hori gozala, eta bero gogorara zingo dit. Nik lehenengo galdetu nahi nizun zer esan duzu Otxoren bi adiera horiek. Momentu batean, Grazibele kantatzen duena herrian entzuten duena eta Otxori Osabari kantatzen dion horretan Otxozarramendian bildotxaren guardian tralalala pentsatzen dut oso nahita sartuta dagoela. Orduan, hortik aurrerakoan, saiatu nahiz pixka bat ordenatzen hizkera, orain Joserrak hain dotore esan duen hori nola esan? Fikzioko... Arkaizkan hona da, bai, esan du fikzio bikoitza sortu beharra. Bai, lehenengo fikzioa. Bai, existitzen ez den erregistro edo giro linguistiko bat, existitzen dela irudikatzearen fikzioa. Existitzen etzan zer linguistiko hori, erregistro edo giro linguistiko horretan, nik uste dut itxarok hasieran aipatu dula, eta esan dut nabarmena da iparraldeko etengabeko zera. Ohitura hori, ohituraren ustiatzea. Erregistroan ez da, etzan horrela idazten eta orain ere oroak ez da horrela idazten. Horra dago erregistro aldaketa bat oso nahita egindakoa. Eta nik hiru gauza aipatuko nituzke. Batetik, hitzetan egin duzuna, esan duzu, diccionario de autoridades, ni saiatu naiz eskura nituen korpusetan begira, eta badaude hainbat eta hainbat hitz kagaila, Xubererako adiera eta forma da, ez erabili dana, edo madarikazioak, sarkiok sarreuzkiti, sorkiok zornezakildi, oso tilden forma zaharrakin, zornezuku, zornekume, lakari gorotz, kakapardel zikina, horrelako mordo bat badago. Badira gero nik hiztegietan eta omen ziran, baina literaturan behintzat orotariko ez ditu konstatatzen, ardora eta beste hainbat esaerak galtzabete ipurdi egon, Briskotek nahiago zuela nire opilaren azalderrea ikusi bere garisai kiskalia baino, horrelakoak egiten dituzten madarikazioak, konjuroak, horietan guztian badago hizkuntza sortze bat, horiek ez dira literaturan, ez dakit, refrenesi sentenziasik edo aktuak egongo zidan zerbait, baina hori uste dut asko zeu sortua dela. Baina horretaz gainik aipatuko nuke batetik zen nabarmena dan erregistro aldaketa perpausen egituraren aldetik eman dezagun kapitulu batetik bestera edo Otxopeteari danean modu batean edo bestean, baina Otxopeteari danean eta arrotzari danean berdin dit errondal batez ere Batisto beraren kasuan ze diferentea da. Otxopeteari danean perpaus luzeak dira
bita iruko errepikapenetan oinarritzen direnak edo kontrastetan, etengabeko konparazioak egiten dira naturarekin, animaliekin, eta horrelakoak, bueno, 8 orrialde dauzkat adibidekin hartuta, baina ez dira zuntzuko. Nahiko txintxo aizaten ere kaltu. Deskribapenetan nolako adibide bat bakarrik irakurriko dute, ezagutzen nuen hol bakoitza. Ezagutzen nion taula bakoitzari hots ajetua. Itxura honeko agertu arren, sitzak arima jana zionaren karraska. Uranditua egonda, albokoaren estekadura traba zitzaionaren ziriots txirritia. Leiotik gertu egonagatik eguzkitan ihartuaren burbuila. Guztiek zuten beren soinua. Kraskateko naiz txilio, intziri eta guristo. Hots bat saguaren arramaskarekin nas ziteken. Bigarren bat haizearen txistuarekin. Arako oholaren hotsa leio horri gaizki ezkonduen kexuarekin. Banekien bada noiz pausatu behar nuen oina oholen arteko estekaduran, noiz erdi-erdian, noiz luzatu behar nuen pauso bizpairu ohol zalapartari saiestuz. Horrelakoak daude etengabe. Horrelako deskribapenak edo belarrari, ostoei, zuaitzei, animaliei, eta gero konparaziotan, irudietan, eta batez ere Batisto berak kapitulu horretan nola zen nabarmena dan zenbat bider azaltzen diran harridura perpausak. Nola ari dan batean hirugarren personan, bestean lehenengoan bere buruaz hitz egiten. Eta nola askotan harridura perpausaz edo harridura egitura bere buruarekin ari dan iaia barne bakarrizketa bat entzungo bazenio bezala. Eta guztiak dira, guzti sinisgarriak, eta nik uste dut horretxek ematen dio laneri ikuspegitik behintzat sinisgarritasun betea, eta pentsa ikusten duzu Otiopete zer da errementari baten semea, edo gero Mugarre kapitainaren gerizpean eta gora igo dena, baina eta arrotza ikusten duzu errondaldanean modu batera. Gero, Batisto beraren zera hartzen duenean, guztiz balbeenak azaltzen danean, horko zin hori edo madarikazio hori edo, eta horrek duen egitura. Lehen olako oroitzapen bat uzten dizute, eta orain berriro hartu eta irakurri detenean berriz ere linuratuta nago, zuzer esatzen. Bueno, ez dizut, alegina hori dena hain konprimituan emateko. Nik uste dut ala ere hemen esan dugun, zuk gero dagoazu buhamen hizkerari buruz zehoz esan nahi duzu, ezta? Bai, nahi nuen, lehenik izenek buruz ere izen batzu, novela hortan direnak, Abriskot eta buhame, baina ere buhame izenak direnak, Manez buhamea eta olako Ñakosa eta gure herrian baziren olako buhameak izen horiekin. Eta ere, batzuetan senditu dut, izen horiek etortzen zirela pastoraletako satanetarik. Eta hortako, zuk aipatzen dituzun laido horiek guziak. Satanen predikuetan, pastoraletan badalako idazlea bere ohiko konbentzional girotik ihes egiten du, eta zer nahi egiten du, laidoak, blasfemak, satanen ahoz. Eta hor, bada alako referentzia bat bezala pastoralekin. Eta gero buhameak buruz, ustut, ongi agertzen dela ze populu mota den buhamea. Buhameak dira trukulanteak, ere denbora berean manipulazioek erabiltzen, hunkitzen dituzten lehenak. Eta dira nomadoak dira, ez dute baitezpada leku berezirik sozietateetan, eta beraz, beren postura pixka bat ambiguitatez betea da. Eta hori ederkia agertzen da. Agertzen zen ere, ez dakit behar bada seugaski irakurri duzu, eta Jean Barbieren antxitxarburuko buhamen hori, eta bai, eni batzuetan Batisto bera mintzo zelarik, eta hori Mamiñon eta Musde eta hola mintzo baitziren horiek ere, Mamiñon eta buhame hizkerakoa dira.
ez ziren, bazuten beste hizkera bat ere guk aur denboran ikasi ginuena. Opotapa da barako, horiek ongi erakusten dute, giro hori, iparraldeko bohameek bederen utzi dutena, aztarnak gisa utzi dute literaturan, eta bereziki Dona Zaharre eta Anauze eta eskualde hortako bohamen giro hori ederki agertzen da, eta nahi nuen hori aipatu gaur. Erakusteko... Dena dela hemen hizkuntzari buruz eta tradizioa nabarmen eta asko iparraldekoa. Ez dakit, nik ahozko tradizioaren, ahozko euskal literaturaren garrantzia idazketa honetan, badakit Angel Ibilizala, 80ean egola, Etor argitaletxe zenaren enkarguz ahozko literatura miatzen, eta gero hor dago indarra ematen dioten. Ez da, hau kontatu behar dut eta hoen apaingarri literatura, euskal ahozko literaturako dekoratiboa, lekuonatarrak esatu duten bezala, dekoratibotik ezer ez du. Hor, nik uste eta alegin konstiente badagoela hori modu literarioan baliatzeko, ala? Bai, hor bat dira alegin batzuk, oain aipatzen duan hori, eta gero beste bat, ni neuk ere askotan hitza, zerbait esan nahi eta hitz bat topatu, bai, hau esan nahi dudana, hementxe dago, baina nik hitz hori ez nuen ezagutzen. Edo inoiz irakurrian nuen, baina bat ere erabilia ez da. Eta orduan hori sartu, edo beste hitz bat sartu, hurbiltzen dana, baina zehazki ez dana hori, nahiago nuen, zehatza zena, naiz eta ez jendeak ezagutu. Hori bai. Euskal irakurle bat. Euskal irakurle bat, eskolatik datorren bat eta irakurri duena, behartuta ez behartuta irakurri duena eta euskera pitxin bat duena. Hitz horiengatik ezin du aurrea jungabe gelditu. Zergatik, ahalegindu nintzelako hitz guztiak lehendabizikoan bintzat, demagun Maripolisa. Lehendabizikoan kontestualizatuta dago. Eta uste de lehendabiziko ez dena hitz hori agertzen denean, jazten dula, esaten dula, jantzi bat, Maripolisa sartu zuen goitik bera, edo kendu zuen erantzitzen da biluzik geratu zen. Ez dakit nola den, baina, bueno, zuk ez dakizu Maripolisa zer den, da zein porta izu. Badakizu jantzi bat, janskera bat atera duela eta orduan badakizu jazki bat badagoela Maripolisa izan duela. Eta hola hitzekin, estrategi hori hitz zailekin eta estrategi hori segitu nuen. Eta orduan horrelakoa bapaino gehiago. Bestela, hor insoportableak egiten dira, besterik gabe hitzak sartuta daudena, eta bueno, ez baldin bakik segilok, ez erak nizte, baina zuk irakurri egin behar duzu novela batekin ari zera, ez zera saio batekin ari. Telefonoz hau prestatzen aritu ginenetako batean, hau gaia batea zanean, oker ulertuz banean, esanean, Leo Perutzen referentzia ezinbestekoa izan zitzaiala ahozko literatura, ire literaturan txertatzeko garaian. Leo Perutz euskarara itzulita dago, klasikoen liburu bat dago. Baina badago bat, gainerako literatura guztia berea, ez dago euskaraz. Bederatzietara? Bederatzietara. Bai, bederatzietara, bai hori. Baina bat dago, batez ere bat, oroitzen aizen tituluarekin, eto ez. Sueko, Caballero sueco, bai, gracias, caballero. Caballero sueco. Eta caballero sueco hortan, eta bueno, praktikoki bere literatura osoan. Baina badauka, halako jardun etengabe bat, bere literaturan, esaldi illa errimatu, 3 elementukin osatutako konparaketak, horrelakoak guztiz hau ipuingintza tradizionaleko elementu diranak, bediratzen dezuk Italo Calvinoren italierako
ipuingintzaren ezakilu eta ikusten dituzu. Ematen du, Calvinoren, demagun, halako zerak, bezalako liburuak irakurri dituela hori egin ahal izateko eta ustiatu egin dituela horiedanak hori egiteko. Aban la letra, lehenago egin da dezak, Calvino lehenagokoa da bestea baino. Eta orduan hori, iruditzen zitzaidan geniala ni egiten ari nintzenako. Eta aprobetxatu egin behar nuela, neukan, esku artean neukan material guzti hori, zer nolabait, lortu nahi nuen hori hizkuntzarekin, biderik egokiena nuela hori. Eta ez bakarrikan iruditeriaren aldetik eta baita ere erritmoaren aldetik. Ze horiek, horien txertaketa bakoitza, nik uste dela, nolabait, arnasa ematea duten, horrelako elementuak duten erritmoaren gatik, arnasa ematea prosari. Bizi arazten dutela. Hori da. Zerak niri, nik irakurle gisa, hori estimatzen nion Leo Perutzi, eta Leo Perutzekin zor hori daukat, zerak, berak bere tradiziotik, eta ni nire tradiziotik egin deuteri hori ez, baina... Broma txiki bat egiten. Esan dut, badiala hitzak, ez dakit, baten bat asmatu edo entzuna zinun edo nondik hartua, baina bera ere gero arduratu dela propaganda egiteaz. Eta bat, aipatuko dut, Toioarena jo. Behira itu nintzen ez orotarikoan ez bestean, eta gero, egungo testuen korpusean bai, 33 aldiz ageri da, baina guztia goen kalekoak. Bakarri. Eta batean, agerraldi horietako bata zer da, Angelek berak berrian idatzitako horietako bat. Eta orduan Toioarena jo. Eta horrela, behera, inolako zerikusirik espanu bezala, esaten du, goen kaleri entzun dionak, Toioarena jo esamoldea, agian entzungo zuen telesaileko kapituluren batean emandako argibidea ere. Toioa izeneko arrainak, zeina espaitakar, txek, azal gogorra baitu ura biguntzeko karelaren kontra kolpatzen zuten arrantzaleek. Beraz, tarteka, horrelakoak ere. Oso agezkutsua zera miren. Baina, a ber, ni Buame herrikoan, hori otagat, hijito fama daukagu. Baina, a ber, ez dakit, orotarikoan ez nizuk esango, toila izakin datorren, edo zeak, badago, ez dela bat, arrain bat, oso gogorra dena, aragi oso gogorrekoa edo azal, azal oso gogorrekoa, eta hor esaten dudan bezala, kolpatuz, karelaren kontra kolpatuz da egiten dutena. Argora erabiltzen dezunean da, badakit hori zeure, eta askotan testutan ez azaltzeak ez du esan nahi, hitz horiek herrian bizirik ez da hori. Ardora opera espanago agertzen da, ardora esako opera espanago ez da agertzen bakarrik zeran, segurazko gaztelanetik hartuta dago, gaztelaniazkoan agertzen delako. Antxoaren gaineko... Hondarriben hitz korrientea da. Ardora. Hondartzako jatetxeak izena du, ardora. Ardora, bai. Hori arrantzalen artean hitz korrientea da, ardora. Eta ardora denean, antxoa dago, antxoarekin erabiltzen dut bintzatek egina. Dago urgainean praktikoki, eta orduan bere azalak eta euskia jotzen baldin badio, sortzen dio distira hori. Nik uste dut hortaz aparte hizkuntza eta ahozko tradizioa eta horiek denak oso modu harrigarrian txertatu eta erabili, hau da, modu dekoratiboan. Hortaz aparte, badaudela, hizkuntzatik kanpo ez, baina baliapide literarioak direnak, ezinbestekoa direnak, Mirenek aipatu ditu konparazioak, ni hasi naiz, baina 300 horrera arte bakarrik, eta 300 bat jaso ditut. Batzu dira besterik gabe, eta beste batzu dira edatuak. Hemen parrafo bat irakurri goet. Alegin sekulakoak egin zinituen baronet, amuarraina hasiera batean korderik gabe uste zenuena zure salabardoan harrapatzeko. Eta
zure Salabardoko sare estuaren beldur hori bizi izan nuen luzaz, hau da, segitzen du parrafo osoa, Amurraina eta Salabardoa eta serio hartuta behar den bezala irudia, ez? Nik ez dakit horrekin, nik uste dut hemen, bai Otxopetzen eta bai Berriako egunkariko eta Berriako zutabetan eta bai gainerako guztietan, oso ondo definitzen ez dakidan gauza bat, baina ez dana justu hizkuntzarekin bakarrik, da inertziazko idazketaren kontrako kruzada bat. Eta orduan, Carlos Bousoño, nik ez dakik gaurko literatur kritikoak kondenatuta eukiko duzu, baina oso batzuen oso zalea, nola esaten du literaturan esapide poetiko-retorikoetan irakurleak ikusi egiten du objektua. Eta nik uste hor dagoela borroka hori eta hainbesteko analogian erabilera eta etengabe eta hori bai gero erritmo baten barruan. Nik ez dakit, hori zutabe txikiak ere askotan, ikuste duzu, txorakeri bat ikusi egunkarian eta hortik gero salto eginda analogiarena, ez dakit, hori modu konstientean baliapidetza daukak edo hola teatzen zaik, edo nola da hori? Ez, bat ditu gauza batzuk. A ber, alegin bat badago, modu desberdin batean, edo modu deigarri batean, edo nolabait irakurlea harrapatzeko modu batean, eta orduan saiatzen zera gauzak beste modu batean esaten. Horregatik ez idazlea, besteak beste, ez? Eta gero, nik imaginatzen dut, ni neu urte guzti hauetan zer lantzen arintu nahi zen, eta zer interes izan ditudan, eta hori dana ze ikusia baduela. Eta badu baita ere nik asko ikertu dudala, adibidez, haur literatura. Eta haur literatura, ahozko literatura bereiziki, eta horren ritmoa, eta horren gora bera, eta bar. Eta gero, hor, zera dauden marabilak, zoritxarrez eskoletan, umetxegileak direnetik, bat ere erabiltzen ez direnak, eta hizkuntzaren zenarekin, eta hizkuntzaren nizkeraren erritmoarekin, eta estilizazio totalarekin, zer ikusia dutenak, txikitako atz, jolasak, honek eta honek eta honek barteztaia zituzten, honeko nizere esan, gonbidatzeko hau eta hau, gonbidatzaile hau eta hau, nundi iran hau eta lau. Hori, zerak, hor dagoen, elipsi mordua. Hor dagoen estilizazio totala hizkuntzarena estei bada, gonbidapen bat eginda, 24 gonbidatu izan dire estei horretara, eta dantza bat egiten ari gera gainera, imitatzen ari gera. Horrelakoak, milaka, esango nuke daudela, atz zetatik hasi eta hainbeste beste elementuetarako, oso baliagarria direnak, segun eta zer testu klase eraikin nahi duzun, jakina. Saio baterako nekez. Alperrik behin ere ez dago, baina nekez. Baina nolabait hizkera literarioaren zen pixka baten lantzeko niri personalki bintzat, ni ez naiz inori zertxore esateko, baina bai niri oso datorkidana eraikitzen dudana, eraikitzen alegintzeko. Hasieran esandakoa aintzat hartzen badugu, eta nahi badugu ekitaldi osoa orduter dira errenditu. Oraintxe geratuko bakit ze esan gehiago daukazuela, baina uste dut interesgarria izan litekela zuen ekarpenei, eta gero espadak zuen dena oso garbi geratu balima da, segituko dugu, emango diegu galderan bat edola, baina bestela ez da derrigorrez galde erantzun txanda, baizik zuek gai hontaz, hemen entzundakoaz edo hemen ez entzundakoaz, honen inguruan zuek hartzea guain gidaritza alegia. Hori ez da ziera ona,
Ni besteak beste, dana gauza asko aipatu dituzue, baina, zerbait esatearren aipatu ez dezuena, onomatopeien mundua. Ni goatzen naiz ikusi nula lehenengo aldiz etetet idatzita. Eta flipatuta gelditu nintzen, zeren aitak askotan esaten zuen zerbait izan, ez? Eon. Baina sekula idatzi gabe eneukan ikusita. Eta, onomatopeien mundua ere, impresionatu egin ninduen. Eta nik ez dakit, baina ni garai batian asko erabili nuen otxopetxeko pasarte batzuk ikusteko eta erritmoarekin eta badauka zer ikusia, ez? Osa, impresionatuta utzi ninduen puntuazioa nola baliatzen zenuen. Eta askotan erabili nuen hori gero ikasleekin eta oso zinematografikoa iruditzen zitzaidan. Ikusten dituen eszenak horren garbi, imaginatzen dituen aktoreak, testua prestatzen ari direnean eta keinuak eta egin behar dituztenean, eta zuk nola horren ondo markatzen zenuen segmentazio hori, puntuazioaren bitartez, ikaragarria iruditu zitzaidan. Izan zen deskubrimendu bat. Hori diozunean, etorri zait burura kontu bat, eszenifikazioak eta horiek aipatu dituzunean, zerak liburu horretan oso presente dago antzerkia, eszenen distribuzioa eta zerak. Ikusi egiten zen, zinezgarritasuna, behintzat hortik zetorkira, ikustetik esztenak, eta nola horren neurtuak ziren, batez ere aurrez aurreko elkarrizketa haietan, ez da? Non mugimendu guztiak, pertsonaia bakoitzak egiten zituen mugimenduak, edo botatzen zituen hitzak, hain neurtuak ziren, eta orduan, ikusten nuen, esaten nuen, hemen aktorea egiten ari da, eskua belaunera dijo, ahi da, txotxak atera behar direla, nor kasiko daizketan, eta kontu hori guztia, ez? Eta irudikatzen nuen eszena. Osea, aktoreak ikusten ditu nor, oso zinematografikoa iruditzen zitzaidan, ez? Zerak euskal aktore bati eskaini nion aukera, zerak berak esaten baldin bazidan baietz, idatzeko niola Otxopetxe izeneko monologo batean. Eta etzan atrebitu. Eta monologoa idatzi gabe gelditu nintzen. Dena dela, lehen aipatuta bakarrik utzi dugun irakurleen arazoa ere, pentsatzen dut, hire lagun aktoreak hartuko zula aintzat. Nik ezautzen dut beste bat, adibidez, soneto Shakespearenak itzuli zituna, eta arek ere publiko zabalakin arazoak izango ditu. Nik horrenaria, atzo edo deskubrimendu kurioso bat egin nuen, Twitterren bururatu zitzaidan bilatzailean Otxopetxe jartzea, eta iritsi nintzen 2013-2014 urteko txio batzuetara ikasle batzuk Bilboko Instituto batean bigarren batxilergoan Otxopetxe jarri omen zieten derrigorrezko irakurgai moduan, eta zizuten hemen esango ze jartzen zuten horren inguruan. Baina deigarri egin zitzan gauzetako bada ikasletako batek esaten zuena, ez? Eta esaten zuen, hau euskal literaturako klasiko bada, eta baina arte aur literatura irakurri dugu. Horrela esaten zuen serio, aur literatura irakurri zutela euskeraz ordura arte. Eta gazteleraz, deskubritu nuen gero, urte berean zutela La Colmena eta Luces de Bohemia irakurtzeko, gazteleraz. Baina, bigarren batxilergo batean, hori ikusten da, ikasle horiek ez dakatela lanabesik Otxopetxe irakurtzeko, baina ez Otxopetxe bakarrik, segurazki, literatura, baina horretako literatura asko, ez? Eta ez dakaten ez diskurso horik. Orain dela 15 bat egun, nik pentsatzen dut neska bat zen, eta pentsatzen irakasle izango dela, berrian agertu zen artikulu bat oso ona, asunton eta eskoletako irakurketari buruzkoa. Baina lehen esate gira. Hori da.
gai honi buruzko. Eta benetan, gomendatzen dizuet irakurtza. Ez dakidana da, 6 buru zuen, eta zertxore, baina erraz izango da izenarekin azkeneko beraz. Bai, antxe dago, egia, antxe dago, Bete-betean ados. Ez dakizu ze posa eman zidan, hau irakurtzeak. Xabier Mendiguren nintzak irakurri ditut, baina hain da astakeria bigarren batxilerreko, baina ez hoiei bakarrik. Euskeraz lehenengo jendeari galdetu egin behar diozu zen motatako liburuak irakurtzen dituen, lehen esan dut ez euskeraz bakarrik, beste hizkuntza batzutan ere gaztelaniaz esate baterako ze irakurtzen badute, ze klasetako liburuak irakurtzen dituzten. Eta badaude batzuk benetan, patxada sartu eta lau lerroko perpausaetara juteko eraman egiten zaituztelako, baina horretarako aparteko aleginik ez duzu egin behar, baina bai borondate hori euki eramaten usteko, eta ez burrukan hasteko. Bide batez, hartutzen izatea, elkarrizketa guztiak gaztelera zeuden, behien artekoak. Guztiak, Hori da irakurleekin daukagun arazoaren zatitxo bat. Euskararen erabileraren eta ezagutzaren arteko, zuen txanda zan. Esan didate labur ere bakitela erantzuten, William. Bueno, misterio guztiak agirian gelditzen nahi dienez, esan dezadan erdiaroa aipatzearen errudun ere nina izela. Baina, bueno, ez dakit, testu inguruan garbi zeuen gogoratzen naiz momentuan ere, esan zitzaidala, baina, bueno, pixkat, propagandan aldetik pixkat, filmetan eta agertzen den erdiaro, atemporal horren kontua ikusten nuela, eta grazia egin deiz, gaur hauzitan jarriga behar ituzteat erdiaroa esanaz, gero esan dezue, ez da erdiaroa. Nik usteet, hala ere, ez dakit, teoria zera bat, iruditzen zait, liburua berezia dela euskal literatura, baina baita Angelen literaturan. Eta ez dakit osote dan, igual simplegia izango etana, baina impresio daukat, dala, lehenengo, eta lotuta dago erdiaro edo, dalako horrekin premoderno izango nuke besteik gabe, eta hori esateko zan intentzioa, baina ezote da hon, egin da normalean egiten duen bidearen kontrara. Esango nuke, handuren abia puntua dela kontu moralen bat, eta gero kontu moral hori dramatizatu edo novelatu edo egiten duela. Eta hemen berriz, lehena gukizuela materiala, material fabulatua, ez diaipatu, baina esango nuke erromantzeak, eta horietan agertzen borodatzen ari nintzen zer da, erdiaroa edo zer da. Da mundu hori da aipatu diren erreferentzi horiek bilduta daudenak, nolabait esateko mundu zar zela bagaina arriskua handiakin, euskararen kasuan esateko hau da, bakarri baliz bezala. Baina nik uste horrek eman ziola ja materiala, eta gero jantzizala arazo morales, arrotzaren eta bestearen kontua. Orduan, alderantzi zein da daula, eta nik orduan neuk ere asko disfrutatu nuen, ze ikusi nuen handu fabulatzen. Lehenengo fabulatzen, eta gero, nolait esateko, kargatuaz joan zen historia horretaz. Horregatik, beste liburuekin konparatuta, handuren beste liburuetan esan diteke, bueno, ontaz da, eta, bueno, hau da, nolait argumentua. Eta, bueno, hori, orduan, barkanpena eskatzea erdiaro zehatz hori esatiatik, baina, bueno, alde hortatik zijoala. Eta gero, abentura zera bat, dala. Osa, lehen aritu, ez dakit, garbi gelditu da ziratik, ez da la novela historikoa, eta gero, kriston buelta pila, nun kokatzen den. Ez da, inun kokatzen, uste itxarrok ondo esan duela, atemporala, baina, bueno, premoderno, edo zera bat, da mundu hori. Nik uste, asmatutako guri irudimenean dagoen
hori, da, filmetan agertzen diren espadatxin eta zera horien pelikuletan ere hori danak ezurra da. Baina, sinisgarri egiten bali ma lortuta da. Bai, eta urgunago joan ez, novela horretan behar bada, bakarrizketa bat baizik eta, zuk egingo zinion aktore horrentzat bakarrizketa bat, monologo bat, behar da novelan ere, otxopetxe hori, bere buruarekin mintzo da. Zenta ikusten dira pertsonaiak batzuetan errondalda, beste batzuetan batiz, beste batzuetan Odisean bezala, Odisean ere, badalako kapitulu bat, pertsonaiak, kirke edo zirtzeren hortan, pertsonaiak itxuraz eta formaz eta personalitatez aldatzen direna. Eta nik batzuetan pentsatzen nuen, hau, bere buruarekin mintzo da, bere bakartasunean eta damua badu, hori da, damu da, egin ditu krudeltasun asko krudelkeria, barkatu, keria, hainitz egin du, eta bere bizitzantzeak, tortura, gerlak, manipulazioak, eta hor, bizitzaren azken urteetan, damua hor du, eta damuaren agertzeko eta damuaren konzeptualizatzeko behar du solaskide bat, eta solaskide hori asmatuzkoa da. Dena bere buruaren baitan pasatzen da. Hola ere, pentsatu dut, posible zela novela hori hola irakurtzea. Ere, eta ikusten da, novela pixka bat zirkularra ere dela, zenta azken perpausak eramaiten gaitu novelako lehenerat, eta beraz ez da sekulan gelditzen. Eta monologo hori, norberarekilako damuaren inguruko kezka hori. Gertatzen dena batzuetan, bai. Lau egun eta 50 hori alde behar izan ditu. Abia puntura iristeko. Abia puntura iristeko, bai. Besterik sortzen bada, dena dela Inazio hemen daula baliatuta eta abuso pixka, baina bakarrik, ni harritu xamar gehatu nintzen, ze normalean euskal testoak 25 urtean ez dago sinisterik nola zahartzen diren itxura aldetik eta morfologiak eta lexikoak eta bar. Eta harrituta gehatu nintzen Inaziok esan zidanean oso axaleko aldaketak eta gutxi egin zituela, ez dakit hori pixkat azaltzei badukak. Bai, hori, bai. Bai, impresionatu ninduen hortan, bai. Egin ditut esaterako, 16. Idanezen edizioa, eta ikusten nun zahartze hori, hizkuntzaren zahartzea, baina hemen sintaxia bere hortan dago. Zaldiren bat igual argitzeko ambigotasunen bat zegoela edo zehatuta eta hori argitzea, baina oso gutxi. Lexikoa da gehien bat. Iztegi baturik ere etzegoen orduan. Artean egin gabe zegoen, hasita esango nuke, baina ez han edo jungo ziren segurazko orduan. Eta ez genuen hori konsultatzerik. Eta nik esango nuke gainera, asmatu egin genuela, Juan, gauza askotan. Katedrale jarri genuen, eta arauera, okerrezpanago, baina, bueno, desente asmatu zen. Nik esango nuke gainera hor biharko klasiko bat jarri genion, ez dakit broma hartu edo zera, baina, bueno, gaur da bilar ez. Asmatu genuela han bildu ginenak, nik egin nuen edizioa esan dezaket, baina, bueno, garai hartan jende asko ibili izan edizioaren inguruan, zera Juan ibili izan jende asko, ez? Hain genuen garbi importantea zela liburu hori, nahi genuen alik eta koherenteena, alik eta batuena, gaur egun euskara batuaren zerak eta jartzen direnean zalantzan, harik eta batuena nahi genuen, ez? Eta nik uste dut ez genuela lantxarra egin, orduan. Ez du bat ere galengo indarrera dauka. Gu, haritu geha, berriro, bigarren...
Bigarren irakurketa guk egin dugu denok alezarrean. Alezarrean egin dugu, ez dugu egin aleberrian. Askotigarria da, 78tik horra 25 urte dela, eta hemendik hona 25 urte, eta komentatu duzuena, ez? Azkeneko 25 urteetan ematen du gaur egongo liburu dela iaia, hartu 78ko liburu bat euskal literatura bat. Hor euskara batuaren estandarizazioen alde asko esaten du, ez? Ia 25 urtean gutxitxo aldatu dela, aurreko 25 urteetan zenbat aurreratu zen, ez? Hau ez da sinistekoa, Ez zuen galdera ikeza baizik, ordu terdi dala, Besterik, bestela, zui azkeneko txanda bat, emango nizuek ez, uste dut, oantxe ordu terdia hau izango litzateke perfektoa, baina batzuk gehatu zaizkigu erdi esan da, niri pixkat kasu egiteagatik, zerbait azken hitzen bat, edo olako laburpen edo despedida mogukon bat egin nahi behar Finitzeko, orain modan baita generoaren historioa eta nahi nuke ala ere egan, novela horretan badirela hiru pertsonaia, emakume pertsonai, emazte pertsonai, aski distiratsuak direnak, hasteko Gazibelena, gero Jonane, Gazibel eta Otjo Petxeren artean halako amodio joko bat sortzen da, Ilobaren eta bere Otjoren artean, Osabaren artean, eta horrek kontrastatzen du, amodio lizun horrek, lizuna baita, erotismo handi batekin, kontrastatzen du inguruan eta Otjo Petxek bere baitan eramaiten duen bortizkeria handiarekin. Badago samurtasun bat batean, isla bat bezala irakurtzen dena. Gero beste bat Jonanek laguntzen du errondal ies egiten, eta Jonane agotetai bada, estoldetako emazteetak da, hor ere bere burua sakrifikatzen du, eta hirugarrenak, hiruek destinu latza dute. Denak hiltzen dira, azkenean emazte guztiak hiltzen dira. Hori, euskaldunki hiltzen dira denak. Eta hirugarrena da Ainez, Batisekin, Abu Jakue, nola egan, izutzen. Eskandalizatzen saiatzen dena, eta hor dira denak une batez historioaren, kordukaren askatzeko bezala. Ejan dutan bezala denak hiltzen dira, novela bukatu haitzin. Novelatik kanpokoak denak hiltzen dira. Hori da. Besterik? Guztiz bat metor esan dezunarekin, baina Gazibelen eta Otjoren arteko hasierako Osaba Iloba harreman hori hausten den momentuan eta beste zerbaitetara pasatzen diranean. Iruditu zitzaidan, hori pixka bat astuxiagoan neukan, baina horren berriz irakurri detenean, ikaragarrizko nola esango nuke sensibilidadearekin dagoela kontatuta, eta aldi berean sekulako indar erotikoarekin. Hor, itzalaren jokoarekin eta haizearen hotsa eta trumboia eta biak, baina alde batetik sekulako eztitasuna eta gozotasuna ikusi dut, eta bestaldetik sekulako pasioa eta indar erotikoa. Indar erotikoa eta gogortasuna. Benetan pasarte ederra da. Horrek ere ez du bat ere gara. Ez. Naiz eta behar bada neska gazte eta adineko gizon amodio horien kontuan pixka bat galdu dugun guk rezepzione mailan guretzat oso txokanteak direnak. Orain, a posteriori duela 25 urte zirenak behar bada hainbeste aipatzen edo pedofilia eta alako alde horta egan nahi dut. Nik, azkeneko puntu bat esateko, Jonek aipatu duen gauza bat ere bai, ez? Eta uste ez duela gehiago komentatu, eta da, honetaz guztiaz aparte, intrigan novela ere baduela, intriga novelatik, eta iaia polizia novelatik, eta irakurle batek ere jarraitu ezakela abentura bat balitz bezala, ez? Gero daukan sakontasun moral, hizkuntzarena eta hori ere bai kontuan harturik, baina zentzu hortan
oso ritmo biziko novela dela, aldi berean. Ematen du horrela hitz egiten dugula, eta halako novela, motel batetaz ari gara, baina dena aipatu den bezala, adibidez, Otxopetxe eta Arrotzaren arteko eszena horiek, adibidez, nahi zogarreak iruditzen egin nola duen deskribatuak, baina aipatu den detaile guztiekin, nola mugitzen den, oso espazio txiki batean, eta gero ja, saltoak egiten direnean beste kapituletara, hor ja, nolabait, abiadura hartzen du, ez, novelak. Eraikuntza narratibo aldetik ere, uste dut oso novelak aipagarria dela. Ez dakit, hori ere esanen nahi nuen. Besterik, zuen aldetik? Ni bi gauza esango dituzke. Honi ere emango dio hitza bai. Ni bi gauza esango dituzke eta oso labur. Lehen da bizikoa, harriturik nago, Abaiakue inok aipatu ez izana. Eta, izten dut kapitulu hori. Zergatik? Zer zentutan espero guan aipamena? Zer zentutan espero nuen zerak, botere joko horrekin eta zerak paralelismo hitz egiten jakun geranean, eta gura bera guzti horietan, netzat bintzat iruditzen zederako nahiko klabea badela. Erregea bezain eta errega aipatu diagu, eta erregea bezain edo klabea. Izen horrek badu misteriorik? Izena da, lehitzen da, eta ja bakizu jerarkia ekleziastikoa dela. Dago oso egoki, ez dakit hori, ez dakit nondik, hori inventatu nima zimaz. Hori bat. Eta bigarrena berriz, zerak 25 urte dituela kontu honek eta bar, eta gero gu hemen elkartu izan da, hortaz hitz egiteko eta bar. Orduan, lehendabizi esker ona argitaletxeari, bigarren hemen hartu gaituen etxeari, berriari, eta gero noski zuei eta etorri zaten guztioi. Abe Jakoeren reivindikazioa eginez, apaizak beti azkeneko hitza bere, ohar bat oso praktikoa daukat eta gaina atseginezkoa, baina hori baino lehenago nik uste dut hemen zozoak belearen egin duena hemen handuk, eta nik uste dut gu gehala handu eskertu beharrekoak. Batetik euskerak izan ez duen mundu bat sortuta eman digulako opari, eta gero lehen erdi esan duan bezala, gutxi goraberakeriaren garaiotan hitza duindu indartu eta xarmatzen egiten ari dalako, ez Otxopetxen bakarrik, baina hemen bai, eta inertziaren kontra egiten ari dan zera hori, ez? Eta gero hitzaren, Iñaki Segurolak esaten du, euskera batua dabilena, munduan dabilena, gure artean dabilena, dagola semantikaren kaiolan preso. Efectivamente, lehotzetan preso, semantikarenean. Eta hitzak dituen beste alderdiak, soinuzkoak, erritmozkoak, horiek biztaratzeagatik eta egiten duen aleginagatik. Eta esan nahi nuke baita ere, handu eskertzea ez dela aski, eta egin marko dula eskertu bai, baina eredutzat hartu ere bai. Eta esango nuke handuk eginaren amaikarena egingo bagendu bakoitzak euskararen munduan bizi gehanok, eta batez ere beti bezala obsesio ditudan edabide eta hezkuntzan ari direnekin gogoratzen naiz, eta hoize zor genioke gutxien esan duri, ezta? Berak eta beste batzuk, baina berak kasu honetan, hizkuntzarekin inditun aurkikunde komunikatiboak, azken batean, nola arraio lortuko dugun kazetari eta jende horri iritsi araztea. Zu novelan, handuk aipatzen du Ebaristu Uranga izeneko bere lagun bat, medikua, eta esaten du ura medikuntzatik bai, bizi zala, medikuntzatik bizi, baina medikuntza biziz. Nik uste dut euskararen profesionalok hartu beharko bendukela lehematzat. Euskaratik bizi bai, lasai, ondo dago, baina euskara biziz, bizi euskaratik. Eta benetan, oaingo modan, benetan hau bizi izango bagera, nik uste dut zer ikasia handia dagoela Otxopetxen eta euskal literaturan oroar, baina askotan gehatzen dela hor, literaturan eta ez dela behar dan lekura iristen. Barkatu sermoia, baina obsesioak dira.
Bueno, eta hor, esaera zarretan, egingabeak ezina dirudi beti, eta ezina ekinez egiten da, nola, asmoz eta jakitez. Ze behar dugun behingoz aztertu erabaki adostu, eta horretan saiatu ezina badirudi ere, ez da? Esaera da, hasiak egina dirudi eta eginak urregorri. Otxopeteren kasuan, ez dagoa dudararik, ez dala bakarrik irudipena, urregorriarena, ala dala, ale bat, sekulako opari, ez da? Orduan nik nire aldetik, ez dakit nola esan, biba otxo eta biba handu, edo biba baronet eta biba gure patriarka. Mila esker denoi, eta hoin, hau da goxoa, ardo tragotxo bat daukazue, gutxi, ez da dago. Hor, nahi duzuena pixkat asuntoari amaiera mateko. Mila esker. Bueno. Bueno.